Kaixo, Maialen naiz, zertan lagundu zaitzaket? Gure sare sozialetako argazkietan ikusten dituzun produktuekin laguntzeko naukazu. Baten bat gustoko baduzu, galdetu neurriak, koloreak, prezioak edo behar duzun guztia eta martxan jarriko dut. Amaia, badaukazu hemen neurria? Ainara, alkandora hori erosi nahi dute. Zenbat balio dute belarritakoek Arantxi? Erosketa konfirmatzerakoan ordainketa online egin eta dendariek gogoko kaxa mimo handiz prestatuko dizute. Agian mezutxoren bat ere jasoko duzu. Bidalketa egin eta 24 ordutan zure etxera iritsiko da. Zure mezuaren zainago. Ziur hemendik aurrera askotan hitz egingo dugula. Gogoko, Tolosako komertzio txikia, klik batean zure eskura.